Hilda zaudenean, denbora mantxotu egiten da, urteak pasa ala. Eta egia esan, betikotasuna luze egiten da. Mundua akabatuan nuen. Irakurriak nituen liburu guztiak. Agortuak nituen jolasak. Ez nuen aurkitzen zeintzen nire heriotzaren melodia. Eta xahututa nuen internet. Ezker, eskuin. Eta goitik bera. Gau beltza nire bizitzan agertu zen arte. Baino, zer da gau beltza? Zer de montre montatu da hemen? Nola tamiztut orain arte honen berririk izan? Erantzun bilanua, jakin minak akabatuko nau bestela. Gau beltzaren inguruko ikerketa bat egitea erabaki dut, guztia nondik datorren jakiteko. Iturri guztiek, euskaltzalen topagunera naramatenez, haiekin hitz egin dut lehenik. Bueno, azken aldian nik uste urtero entzuten zela, ez herri batean edo bestean, hasiak zirela arimen gaua edo gau beltza ospatzen, horrelako alternatiba sortzen ari zela, bestaldein beste zabaltzen ari zen Halloweeni. Ikusten genuen bakoitza oso abia puntu ezberdinetik egiten ari zela, baina bazeuzkatela elkarrekin komunean olako ezaugarri batzuk edo balio batzuk, eta dagoeneko jasota zegoen informazio guzti hori itzalitako kalabazen berpiztea lan etnografikoan, eta hortan oinarritu ginen batez ere. Itzalitako kalabazen berpiztea? Zer dimontre da hori? Hildakoen berpizteari buruz ariko aldira. Bizitza eternoaren elixirraz? Egileak elkarrezketatu behar ditut. Berez aspaldiko jai bada, neguko festen zikloko lehenengo jaia litzateke, eta beti ere oso lotuta heriotzarekin eta hildakoak, bertan komunitatean hildakoen oroitzapenarekin, memoriarekin. Garai baten, iluntasunen iriste ginen aro aldi hontan, ohikoa zen aurrak baratzatikan kalabazak edo arbiak hartu, ustu, arpegi forma eman, kandela bat jarri eta bidirizkinetan jartzea jendea beldurtzeko. Hau iten zen udazken guztintzear, azken finen arbio kalabaza garaia udazken guztintzear zalako, baina bai hartzen zula garrantzi gehiago egun hauetan, urrian 31an, la bezpera, hildako egunen bezpera, gero azaroan batean eta gero azaroan bian ebai arimen eguna edo ospatzen zalako. Eta orduan garai honetan, nola sinisten zen harimaetan, bai hartzen zula kalabazan irudionek beldurera gehia garrantzitsua zen. Gure aitonari galdetu genion eta esan zuen beraiek ere egiten zutela eta jendea gaina harrituta, ez? Inoiz entzun gabeko kontakizunak, behintzat guk testigantza jaso ditugu, hori, 20. Mendean zehar, hala egiten zutela, hori, Euskal Herri osoan txoko guztietan, eta bai. Baina, nola txoko guztietan? Nora begira aritu naiz bada orain arte? Existitzen aldira festa zaronen testigantzak. Halloween, bueno, pues hori egiten zan gure harrian. Zune, solutara, hartu na kalabazan dizostu aldean hori. Na kalabazoi hartu deu, eta zulu egin izkean begi zuluak, hako zulu ere bai. Sartu jau kandela, piztu genuen da, poli-pilik utzi genuen da, esan dizu, ba estrata, ilun-iluna zan orduan, da goitik beratortzen zen. Da, tode zanareko kalite bat, eta bakate zanareko itxe bera, txede zanen ahimeren bat, gau txerraren dut, zori guztie, azte zanen dana aldarrizek, eta dana eskandalu armate zan dago egin. Eta esaten da, joalien, oso hain jaloei. Hori, ikusi denik gure herrian, udazkenian, azaroan. Lehen bai, baino, eta orain? Orain, zer? Gustatzen zego esatea errekuperatu baino gehiago dela berrinterpretatu berrasmatuko tako tradizio bat, ez? Eta gaur egungo galdera jo beharrei erantzun dute joan festa bat, horretik handoka bai arrakasta handia. Herri gehienetan, bueno, oso abia puntu ezberdinetatik egiten zuten, esan dizut, batzuk ludotekatik hasten dira, bestetan liburutegitik, gaztelekutik, guraso elkartetatik. Orduan oso izaera ezberdineko jaiak ziren, baina beti komunitatea antolatzeko gogo edo ambizio horrekin, ezta?
Bueno, bain genuna zen berrasmatu, gu konturatu ginean gau beltza etzela festa bezala existitzen, orduan, erabaki genuen festa bat nahi badugu, festori guk berrasmatu behar dugu, ez? Hitz egin genuen Oiartzungo Nekanerekin, eta, bueno, aber nola egiten zuten beraiek, eta gero, bai gure iturria Aiton Amonen izan zian, Donibaneko Aiton Amonak. Beraien gana joan ginean, jakiteko nola ospatzen zen gau hori bere garaian, eta gero ere bai liburuetan eta zertzegon horren inguruan ba hori gure kultura. Guk egin genuena zen ahalik eta informazio gehien jaso, horrekin proposamen bateratu bat edo egiten saiatu, Euskal Herriko edozein herrirentzat edo edozein eragilerentzat baliagarri izan zitekeen eredu proposamen bat, beti ere irekia. Eta hori jaso genuen bai baliabide kutxa deitu genion kutxa batean, fisikoki, elkarte edo taldeek izan zezaten jaia antolatzeko, bueno, abia puntu bat, eta webgune batean ere, gaubeltza.eusen jaso genuen ba, landutako material guztia. Genun abia punturik ordura arte, eta bueno, egia da ere inguruko herritan bai Oiartzunen eta bai Pasaian bagenitula ereduak ere, baino esan genezake batik bat topaguneko materiala erabili degula. Eta lehenengo ingenuna hoixe izan zen, herriko bueno, algenun eragile gehien izatu, proposatu festa hori antolatu nahi genuela, eta ea behiek parte hartu nahi zuten edo nola ikusten zuten, eta hola, hasi gina martxan. Eta orduan, ba, berrasmatze horretan, ba, barropan adibidez pentsatu genuen garai batean nola mozorrotzen zen, ba, ganbara hilo eta ganbara zakaten arropa, ez, ba, bueno, guk ere hoi pentsatu genuen, ez, arropa zarra hartu, ganbara hilo eta... Batez ere arropa zarra, etxetan aurkitutako arropakin. Igual etxean itentzu edo, igual gelditzen zalagunekin iteko edo. Pues, maindire zarra eta hola, arropa zarra eta hola hartu, eta, pues, zuluak eta olain. Bai, aurpegia tapatu eta judentza. Eta ben bizolo eta gero aurpegia eta. Inorrek ez jakiteko puzu zela. Itxaron, itxaron. Hau, ez aldut beste nonbait ikusi. Ez alda Halloween. Eta ez bada, zet ezberdintasun dago. Bueno, niretzako aldia do baloretan, ez? Guk hemen azkenien itxen dituguna da, bueno, ba... gure baloria dira ba, euskera, berdintasuna. Gauzak herrian eta elkarrekin sortze hori. Lotura batzuk adidez, noturarekin lotura, gure errituarekin lotura, bai jasangarria izatea. Errespetuz, parekidotasunez eta ez dakit, eta humore honez. Niretzako gauza horiek diferentzia dira, Halloweenek ez dakaolako ez errez, eta hor dago niretzako diferentzia. Guria den gauza bat azpitikan gora sortua, ez? Eta gero dauka zarma berezi bat, bueno, iluntasuna dago, beldurra hor dago. Beldurrak azkenean dena ditugu, beldur horiek atxortutzen ditugu bat abesteari, nik oneri dio beldurra, ni beste oneri, ez? Hor badago testigantza bat, atxortze bat, beldur horiek erre itzen ditugu. Nolapatxe, bueno, bidalitzen ditugu beldur horiek, atere itzen ditugu nire barruti beldur horiek, ez? Orduan, bueno, nik uste ditula oso gauza ezberdin asko, festa ezberdin, erakargarri eta polit bat izateko, ez? Bai, izugarria. Ze etorri zen jendetza ikusita, bai, osagai oso onak izango dira, ze bai, sekulako bai, arrakasta izan zuen. Eta nik uste behar hori bat zegoela eta falta zela zeinek hartuko zuen iniziatiba eta aurre zeinek hartuko zuen pixka bat bultzatzeko eta aktibatzeko gogo hori. Thank you.
oso positiboa izan zen, eta bueno, ba, espero dugu hemendik aurrera ere gehiagotan errepikatzea. Azken finean, ba, esan deuna, ez ikusten nolako beste herri guztetan, nola aurrek zein ondo pasatzeuten da zeharrakasta daukan, eta orduan ba, erresa izan da ba, herria eraman da nebai harrakasta daukitzea. Eta ez dakit zer du, baina zerbait badu, ze erakartzen ditu bai. Gazteak eta aurrak ere. Bueno, eta helduak ere bai, ez? Bai, ez du ere festan beharki sartu ginen. Probatzeko oso ondo pasatzen dela eta herri lan iteko ondo dela. Eta oso polita, azkenean sortzen den giroa berezia da. Aniztasuna eta zenba gauza sortzen, bersortzen, irudipenak eta erabiltzen nahi da azken urtetan ba, gau beltza, harimen gauan eta antzeko jaien inguruan. Eriotzaren festa da, baina bizirik gaudela gogora azten digute baita horrelako feste, bizirik gaudela gu eta herri bezala ere bizirik gaudela ez. Horrein di badukagula gaitasuna, elkartu, antolatu eta erritual berriak sortzeko eta komunitatea indartzeko. Horrein dik gaitasuna baduka herri honek. Hor dago negarra, hor dago algara, hor dago irria, hor dago lagun artea, hor dago beldurra, hor dago karraxila, hor dago, bueno, askatze bat, ez orduan ikuste dut, dela festa polit bat, kanpotikan barrura eta barrutik kanpoa ibiltzeko, ez, ormuga hortan jolasteko festa polit bat. Heriotzaren festa da, baina bizirik gaudela gogorarazten digu. Orain ulertu dut guztia. Adio betirako egun goibelak. Bizipoza berreskuratu dut eta nire egunaz gozatzera noa. Eta zuek, zer ospatzen duzue?